Hasierako bilera batean esan ziguten, 12-14 lagunekin nahiko zala biltegia prestatzeko, eta orduan gehientsuenak irakasleak ibili gehan, 10 bat irakasle eta 2 edo 4 guraso. Lehen bizi jakiten gendun ze irtera zeuden, asteburu hortan, eta orduan irteren arabera antolatzen ginean zenbat lagun behar genitun poltsa hori prestatzeko. Binaka prestatzen irtera bakoitza. Binaka irakasle talde bat edo lagun talde bat juntezan guardian eta arratsaldekoak beste irtera batzuk osatzen zituzten. Horrela ostiral arte. Ostiraletan ja dana presoan. Talde handi baseon irteretako. Osea, 30 talde zeuden irtereta juteko. Hori ja aparte zen. Behin poltsa prestatu ondoren, inbertzen baita ere baimena zartu. Salbentara zijoanak, herri horteko baimena behartzen. Jakin behar da, puesto no jarri behar dan, ze ordutako azaldu behar dan, eraman behar dian aurkiak, ze material behar dan, eta hori dana baita ere, poltsetan barruan sartzen genuen, dijoana jakiteko zer eraman behar duen, erropaz gain, ze material behar duen. Gero, boletua gure zausketa sartu zenean ere, hortaz ere gu arduratzen ginen. Bakoitzari bere boleto kopurua bere poltsetan sartzen. Eguna ondo baloratu dugu, oso ondo. Batipat plazakoak, Aurora eta bere taldiak izan zuen arrakasta gehiena, salmenta handiena behak entzituzten. Baina, gure gustora, eta bakoitza bere taldiak antolatu ginen, eta oso pozik, jendien aldetika erantzunela jaso dugu. Bai laneako eta baita erosliak ere pozik ikusi dugu. Egunen bertan, urte guztia pasadu atzian, prestaketan, eta egunen bertan tokatu zegoen jendean aurrian saltzia. Eta oso gu plazan egon ginen, Maider Hondartzan, 4 gunetan egon zen erropa, eta oso gustoratea ginen, erropa salmentatetan. Eta baita eskerrak eman nahi diogu gurekin lania jardun dira irakasle eta guraso talde txorrei. Egia esan beti arpei honak erantzun digute, eta udararen primeran antolatu ginen, eta hemendikan, eskerrak. Herria txikota, kilometroak 2014.